Urte asko pasari gaino. Gehiagia kaso. Nio iritsi da urriaren 15. Eta epaitegira zoaz. Ni Inigo Kabakasen aita nauzu eta hola eriotza iritsi zen karambolaz karambola gure semearengana heldu zen bezela bola lasai zegon eta ara espaloietan odola zenbat urte pasa diren gogorra behar da oskola ez ahaztuta ez barkatu ez dut egingo inola badakit bere hitzailea hoien artean dagola badakit bere hitzailea hoien artean dagola. Ni hankak dardarka nago korapilauta mingaina ni naiz pelota zogura disparatuzun ertzaina nagusiak esan zidan hori izan duk azaina bazakit nola garbitu bazakiat nor engaina denborak hazi egin du nere damuen tamaina ardoz pintu bihurtuz kuarteldegiko txampaina egia esango nuke bildurtuta nago baina egia esango nuke bildurtuta nago baina. Tani herritar soil bait naiz, herri honetan hasia bereizten badakidana lorea eta sasia. Errudun bat ikusten dut kuartelean iesia, ta gazte bat berriz hila, naiz ez zuen merezia. Epaiketa honek dauka oso pinta itxusia, esaldi bakar batean laburbiltzen da guzia, guztiontzako berdina ez da inoiz
Bihotza